Eskerrik asko etorri zareten guzti hori. Herrirak Euskal Herriko herri guztietan antolatu dituen goazen plazara ekitaldien barruan, maiatzaren 19an Unzagako plazan prestatu duguna aurkeztera gatoz. Urtarrilaren 7an, milaka herritarren babesa eta parte hartzea izan zuen Bilbon egin zen mobilizazio orokorra. Euskal gizartearen gehiengo zabal baten eskaerek Bilboko kaleak hartu zituzten. Euskal preso politikoen eskubideen aldeko manifestazio historikoa. Ordutik hona, alderdi politiko askok presoen auziarekiko jarrera berriak hartu dituzte. Hori guztia kontuan hartuz, begibistakoa da egungo kartzela politikak ez duela sostengu politiko eta sozialik. Alabaina, gobernuek ez dute pausorik eman eta kartzela politika ez da aldatu. Presoen gaia eguneroko mintzagai bada ere, Espainiako eta Frantziako gobernuek iraganeko jokabideari eusten diote garai berri honetan. Euskal gizartearen gehiengoaren esperantza ordea, egiazko eta bidezko soluzioetara dago bideratua. Gatazka betiko konpondu eta haren ondorio guztiei irtenbidea emateko. Ezinbestekoa da preso eta iheslarien egoera ere konpontzea. Horrela bada, garrantzitsua da herritarrok batuta ekitea, espetxeetako giltzak dituztenak jarrera aldatzera bultzatzeko. Presoen giza eskubideak errespetatzea eskatzen dugu. Lehenik, euskal presoak Euskal Herrira ekartzea. Espainiar estatuan ezartzen den 197/06 doktrina, Parot doktrina, bertan behera uztea, eta zigorra bete duten presoak askatzea. De facto aplikatzen den bizi osorako espetxe zigorra bertan behera uztea. Frantziar estatuan ezartzen den bizi osorako zigorra bertan behera uztea, baldintzapeko askatasunari bide emanez. Zigorraren 2 herenak eta 3 laurdenak bete dituzten presoak kaleratzea. Gaixotasun larriak dituzten presoak askatzea, eta bestelako gaixotasunak dituzten presoak egoki zaintzeko beharrezko neurriak hartzea. Presoen osasun eskubidea bermatzea. Eta azkenik, Frantziar eta Espainiar estatuek darabilten espetxe politika egokitzea. Hasi den aro berrian, gatazka konpontzeko bidean, modu positiboan eragiteko. Maiatzaren 19an, Euskal Herriko plazetan aldarrikapen hauekin batzeko gonbidapena egiten diegu herritarrei. Eta gure kasuan, eibartar guztiei Untzagara agertu daitezke. Horretaz gain, Eibarko herrirak Eibarko preso politikoen egoera salatu nahi du. Igo Muñoa Elkor Iribe, 11 urte Gartzelan. Puerto de Santa Marian, Euskal Herritik 1000 kilometrotara sakabanatuta daukate, Euskal Herrian egon beharko lukeenean. Mikel Zarrabel Elkor Iribe, 22 urte Gartzelan, Frantziar eta Espainiar estatuetako hainbat kartzela ezagutu ondoren, Teruelgo kartzelan dago sokoratua. 24 urteko kondena du, eta aspaldi behar zuen kalean baldintzapeko askatasunean gutxienez. Añaiz Entnagarreta Ibarluzea, 2010ko irailaren 14an Guardia Zibilak atxilotu eta torturatua izan zen. Oraindik epaitu gabe daukate. Madrilgo Estremerako gartzelan. Baldintzapeko askatasunean kalean egon beharko lukeenean. Espainiar estatuaren jarrera inmobilista ere salatu nahi dugu. Bakea bermatzea eta Euskal Herriko gatazka politikoaren konponbidea eskura eduki eta ezertxo ere egin nahi ez duelako. Gure ustez, bakea nahi ez duenak gerra nahi duela dirudi. Edo erabat ardura gabe ari dira jokatzen. Edo lehenengo egoerara itzuli nahi dute. Garbi daukaguna da, Euskal Herrian bizi dugun egoera gogotsu eta itxaropentsu hau zapuztu nahi digutela. Etxipenean sokoratuta nahi gaituzte, baina horretan jai daukate gurekin.
Eta horrexegatik, maiatzaren 19ko goazen plazara, goazen untzagara, ekitaldia jai giroan ospatzea erabaki dugu. Horretarako, maiatzaren 19an egitarau poli-polizka dakagu, 11etan tirikilariekin hasiko gara, edariak eta ikistorra eta egongo dira bertan, kamisetak saltzeko postu bat ere bai. 11:30etan umentzako tailerra antolatu da, ipuin kontalari bat etorriko da, mamuak eta beste auzokide batzuk ipuina kontatuko digu, Zurrumurru taldearen eskutik. Puzgarriak, jolasak, makillaia tailerra, eskulan tailerrak, danetik eukiko dugu. Ondoren, gantxilarekin bat egingo dugu, ordu batetan. Ordu bietan ekitaldia izango da, eta ordu biterritan herri bazkaria. Herri bazkariaren ondoren, kantuak eta dantzak. Eta egun, ezin hobe bat, pasatzeko aukera ederra. Bai, Hoxo, bai da. Amnistiaren alde, zigortuen alde,